Etak salatu ditu Alfonso Zenon abokatuak, baita auzibideko irregulartasunak ere, entzuketak esaterako, eta CNIrengandik ateratako frogak baliogabetzeko eskatu du. Auzipetuetako batzuek jasandako tortura testigantzak izan dira orain arteko auzizaioetan nabarmendu diren beste elementuetako bat. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroak 3 ditu gaur, asteazkena da, eta gaur helduko da Gasteizera Europako Parlamentuko ordezkaritza bat, etaren atentatuen ikerketa bat abiatzeko, argitu gabeko etaren atentatuei buruzko informazioa biltzeko hain zuzen ere. Eta horretarako epaiekin, biktimekin eta Guardia Zibilarekin bilduko da ordezkaritza. Euroganberan kritikak sortu ditu bisitak, batzorde horretako lehen presidente ordeak, Tatiana Txandonka letoniarrak, uko egin diolako bisita honetan parte hartzeari. Biktimen auzi mingarria joko politikoetan erabiltzeko zantzu argiak daudela salatu du. Bestalde, Madrilen azken egunotako tirabiren ondoren akordioa lortu dute PSOEk eta Unidas Podemosek lan erreforma indargabetzeko. Aiarade Urreta lankideak emango du informazioa. 2012an PPren gobernuak bultzatutako lan erreforma indargabetzea erabaki du Espainiako gobernuak, bart egindako bileran Pedro Sánchez presidenteak, Yolanda Díaz lan ministroak eta Nadia Calviño ekonomia ministroak besteak beste. Hala, sindikatuekin eta patronalarekin negoziatzen jarraitu aurretik, koalizioaren jarrera behingoz bateratzeko bilera egin dute. Izan ere, Espainiako gobernuak urte amairarako lotu nahi du lan erreforma eta koalizioak lan araudiaren jarreraren oinarriak ezarri beharko lituzken unea da. Gobernuko indarrek jarrera kontra esankorrak dituzte eta horiek tentsio handia sortu dute azken asteetan Espainiako gobernuaren barruan. Unidas Podemosek hasieratik aldarrikatu du lan erreforma indargabetu behar dela, PSOE berriz 2012ko erreformari aldaketa batzuk egitearen alde mintzatu da. Eta atzoko bilera giroa baretzeko eta Díazen eta Calviñoren arteko gatazka amaitzeko saioa izan zen. Hala ere, ikusteke dago orain zerren zehazki aldatuko dutena. Gaur baitu Espainiako gobernuak beste negoziazio bilera bat Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin eta CEOE patronalarekin. Baina patronalaren babesa bilatzeko ahalegin handia egin beharko du Madrilgo gobernuak. Díazen talde negoziatzailearen eta sindikatuetako ordezkarien ikuspuntuak oso antzekoak dira gai batzuetan, baina askoz urrunago daude patronalak dituenarekin. Alabaina akordia funtsezkoa da, gobernuak Europako batzordearekin hartu duen konpromisuari jarraiki, Next Generation funtsen bigarren ordainketa jaso ahal izateko baldintza bat 2012ko lan erreformatzea da, gizarte eragileen babesarekin. Bada, Espainiako gobernuak erabakia hartu bai, baina gauzatu ere egin behar duela dio Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren bozeramailea kongresuan. Izan ere, elkarrizketa sozialaren maila patronalaren beto gisa erabiltzea ez dutela onartuko, baieztatu du Naiz irratian. Presionatu egin behar dela eta gure lana hori da, eta presiopean jarri behar dugu Sánchezen gobernu hau, batez ere patronalak presioa egiten duelako eta presio hori bai eragina daukala, ikusten den bezala ikusi genuen azkenian gobernuak egiten duen, Espainiako gobernuak daukan elkarrizketa sozialeko mai hori batzutan gertatu daiteke izatea tope bat gauzak aurrera joan ahal izateko, ikusi genuen soldata, gutxieneko soldata igotzeko hartutako erabakien atzean azkenean egin zuten eta patronalaren adostasunik gabe egin zuten eta nik uste bidea hori dela. Bestalde, argindarraren prezioaren etengabeko igoeraren aurrean mintzatu dira ELA eta LAB sindikatuak.
Michel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren iritziz, Espainiak men egin du konpainien xantaiaren aurrean eta haien irabaziak mugatzeari uko egin dio. Era berean, EAJak Jaurlaritzak eta Confebaskek izandako rola kritikatu du. Horren aurrean, energia sektorea publiko bihurtzeko prozesua hastea eta 21%ko beza behin betiko jaistea proposatu du ELA sindikatuak. Bitartean, LAB sindikatuak kanpaina bat jarriko du abian, energiaren garestitzearen aitzakian kaleratzerik egin edo prekarietatea sakontzen saiatzen diren enpresak salatzeko. Eta Nafarroako gobernuak 12 milioi euroko diru laguntzak jarriko ditu martxan, enpresei, erakunde publikoen eta partikularren autokontsumo eta biltegiratzeko instalazioen kostuaren 75% ordaintzeko. Mikel Irujon, Nafarroako gobernuko garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilariak nabarmendu duenez, azken hilabeteetako energiaren kostu altuak arintzeko helburua du neurriak. Eta klima aldaketari aurre egiteko neurriak hartzen jarraitzen dute COP26 goi bilera horretan Glasgowen. Azken erabakia izan da 2030 urterako metano isuriak 130% murriztea. Naiz eta karbono dioksidoa baino ez ezagun izan, berotegi efektuko gas potentea da metanoa. 100 estatuk ekimenarekin bat egin dute, baina Txina, India eta Errusia itunetik kat geratu dira. Helburua betetzea temperatura igoera 0,2 gradura mugatzea eta 200.000 heriotza goiztiar saihestea ahalbidetuko luke ekimenaren bultzatzaileen arabera. Eta hain zuzen COP26 goi bilera hori dela eta Euskal Herriko hainbat talde ekologistak eta sindikatuk bildu dira COP26 aldaketaldia plataforman, eta hain zuzen plataformako kide eta bozeramailetako bat dugu pantailaren beste aldean, Alfonso Caño, eguerdion. Eguerdion. Esan bezala, Glasgow antolatu den COP26 bilera hori albiste izaten jarraitzen du egunotan, mundu guztiaren ahotan da klima aldaketa, baina zuen irakurketa zein da goi bilera honi buruz eta bertan hartzen ari diren erabakiei buruz? Bueno, printzipioz kontuan izan behar dugu 26. bilera dara. Horrek esan nahi du, aurreko 25etan egindako adierazpenak, plangintzak eta horiek guztiak ez dutela gauza handietarako balio izan. Eta orain berriro badirudi dela klimaren astean gaudela, seguruenik hemendik 10 egunera berriro agenda horiek ezkutatuta geratuko direla, eta eskor gara esperientzia gaitik, gure irakurketa ganera dela, kapitalismoak sortu duela bizi ari garen arazo hau, eta bilera horretan biltzen direnek bai gobernuko ordezkariek eta enpresetakoek ere kapitalismoaren eskuetan utzi nahi dutela konponbidea. Eta, bide hori ez dela modua edo bidezkoa konponketa bat bilatzeko. Eta horregaitik, bildu gara, zuk esan duzun bezala, hainbat gizarte eragile, sindikatuak, talde ekologista, feministak, herrietakoak, eta, hemendik behintzat salatzeko egoera hori. Erronka handia da, dena dene aurretik duguna, eta talde ekologistek basalatzen duzuenez, denbora gitxi dago, ez da COP26 bilera horretan ipatu duzu, 26. dela, azpimarratzekoa dela, aurreko konpromisoak ez direla bete, eta baita ere aipatu duzu, ez da kapitalismoaren eredu hori edo horrek dituen ondorioak, eta hain zuzen nazio batuen klimaldaketarako dituen taldeak ere horixe bera esaten zuen duela gutxi, ez da, kapitalismoa ez dela jasangarria, hitz horiekin esan zuen nazio batuen erakundetatik bertatik, baina ez dirudi COP26 bilera horretan hartuko diren erabakiak ildo horretatik joango direnik. Bai, hori nazio batuak antolatzen duen panela, nik uste dut mundu mailan 6.000 zientzialariek hartzen dutela parte horretan, eta, orain arteaniko baldintzatuta egon dira, horretan parte hartzen dutenek, egiten zituzten txostenetan, esaten zutena eta gero argitaratzen zana, ez zetorrela bat. Eta
horregaitik aurten filtrazio bi egin dute adierazteko, ez gertatzeko aurrekoetan gertatzen zen bezala. Beti mezuak moteldu eta egiten zuten iritzi publikoa baretzeko, nolabait esateko. Kontuan izan behar da, joan den mendeko 70. hamarkadatik hasi zirela zientzialariek abisu hori emoten, bageundela arazo larri baten aurrean, logikoa denez, urte hori guztiak pasatuta, arazoa larriagotu egin dala. Eta, zientzialari batzuek isilik egon dala, konformatzen ziren euren ikerketak egiten eta gobernukidei pasatzen zietela txostenak, horiek kajoi batean gorde eta horrela mantenduko da. Hori aldatu da. Eta gainera, ez dago atzera bueltarik, zientzialariek aho batez adostu dute diagnostiko bat eta esan digute argi eta garbi zein den arazoa. Eta arazoa ez da bakarrik ganera klimarena. Arazoa oso konplexua dela eta konplexotasun horreri ez dala balioko konponbide simpleak. Atzo esan zuten bezala metanoaren 10% murrizketa edo zuhaitz edo arbol gehiago landatuko direla. Horiek hitz egiten ari dira 6. extinzioari buruz. Badakigu zer esan nahi duen horrek eta politikariek ez dute herritarroi berri txarrak eman gure eta horregatik, makillaje erabiltzen dute apurbet simplifikatzeko eta jendea lasaitzeko. Adierazteko moduan, eure esku honetan gaudela eta, zoritxarrez badakigu ez da egia. Esan duzu, lasaitasun mezuak bidaltzen direla, ez da ekologisten taldetik nahia, ez da ere alarmismoa piztea, baina ondorio lasgarriak egon badaude, ikusten hasiak gara zenolako ondorioak izaten ari duen klima aldaketak, eta eredu aldaketa hori beharrezkoa izango da, noizbait, ez? Desazkundea hitz egiten duzu, baita ere mugimendu sozialetatik, ez dakit noizbait horri helduko zaion instituzioetatik ere? Hori, arazo konplexuei begire alde guztietatik biratu behar da, eta pista pare bat emotearren, orain esateetik, goi bilera honetan bakarrik klimari buruz hitz egiten ari dira, baina ez dute kontuan izaten gizartean batez ere hegoaldeko herrietan ematen ari diren emaitzak. Momentu honetan ematen ari direla ja. Galtzen dituztela behar duten lurtzoruak elikatzeko eta emankorrenetan daude behiak bazkatzen guri iparraldean bizi garenentzako okela emoteko edo bio erregaiak landatzen dira eta palma olioa ekoizteko, eta orain nik uste dut nahiko muturra handia dutela metanoaren kontuarekin, ondo dago metanoa murriztea, jakina, baina pentsa ezazu nortzuek edo zeintzuk diren metanoen isurketako iturri nagusiak. Asiako ego ekialdeko herrietan dauzen arrosalak beharrezkoak dutela elikatzeko, edo bertan diren hegoaldeko behien puskerrak, nola baita esateko, guk elikatzeko. Baina ez dute ikutu gure iparraldeko industria nagusien isurketak. Eta horretan datza, gure garraio bideak edo gure bizimoduak oinarritzen den energia kontsumoa, kontuan izan, adibide bat ipintzearen, Amazon enpresak isurtzen dituen CO2-ren kopurua dela Suedia estatu osoak urtean emititzen duena. Hori ez da ikutuko. Amazonen jabeek daude Glasgowen goi bilera horretan parte hartzen. Zer ingo dute aldatu behar da sistema, gure kontsumo sistema, ekoizpen sistema, eta gainera
horreri lotuta dago energia, batez ere, energia fosilen agortzea eta beste horren beste materialen agortzea edo urritzea. Horixe bera da testu ingurua, eta trantsizio ekologiko justu baterako, hain zuzen justu baterako bide horretan ezinbestekoa da herri mugimenduetatik egiten duzuen lana, eta horren arira COP26 aldaketaldia plataformatik hainbat ekimen, tailer eta hitzaldi antolatu dituzue datozen egunetarako. Bai, badaramagu urritik antolatzen hitzaldiak eta bizikleta martxak, beste hainbat ekimen. Eta herri lankidentzan, horregatik gaude sindikatuak, talde ekologista, feminista, aipatu dudan bezala, eta batez ere ekitaldi nagusiak izango dira zapatu honetan, azaroaren 6. Alde batetik, bi plaza nagusi aipatuko ditut, bata Donostian, 12:30 Kontxa Hondartzan, deitzen dugu eta herritarrok aterkinez joateko, osotzeko esaldi bat, mende daukat, barkatu, klima ez da negozioa, osatu nahi dugu, eta gero Bilbon goiz-goizetik Santutxuko Karmelan, hainbat hitzaldi eta beste debate batzuk antolatuko ditugu herri bazkaria, eta gero arratsaldeko 6:30 udaletxe paretik aterako gara manifestazio erraldoi batean. Alfonso Kaño, hitzordu horiek apuntatuta beraz, eskerrik asko gurean izategatik. Bai, zeuei deitzearri, ondo izan. Ondo izan. Eta COP26 Glasgown egiten ari diren hitzordu horiek garrantzitsuak dira baina gurean erabakitzen diren erabakiak ere garrantzi handia hartzen dute, eta ildo horretan Eusko Jaurlaritzak 15% murriztu nahi ditu zabortegira doazen hondakinak 2030 urterako. Eta horretarako Eusko Jaurlaritza industria hondakinak tratatzeko 10 proiektu edo planta eraikitzeko aukera aztertzen ari da. Bergaran, paperaren industriako hondakinak tratatzeko planta horietako bat izango da. Eta proiektua nahiko aurreratuta omen dago, eta Europar Batasunaren oniritzia ere omen du. Hala ere, polemika sortu duen proiektua bada, talde ekologistek eta Bergarako udalak ere kezka agertu du, ingurumen eta osasun baldintzak betetzen ez dituelako, hain zuzen gaur bertan Bergarako udalak atzera bota egin du, hirigintza txostena enpresari eman ez diona eta berri bat egin beharko dute. Udane Arbeo lankideak emango du gertatutakoaren berri. Bergarako udalak baliori gabe utzi du Balogrin Paper enpresari Larramendi poligonorako emandako hirigintza bateragarritasunari buruzko txostena. Kontuan izan da aipatutako txostenean egiteko adierazitako jarduera ez datorrela bat ez ingurumen baimen integratua lortzeko proiektuan jaso den jarduerarekin, ez da irailaren 23an EAEko aldizkari ofizialan jendaurren jarritako jarduerarekin ere. Hasieran uda aurretik promotore honek eskatzen dutza ziurtagiri bat udalari, esanaz nolabait planteatzen daben aktibidade hori kompatibilitatea dela udala arautegiarekin. Eta eskatzen dabena bazan, eta hala ziurtatu zen udal arkitektakin zeban txosten baten ondoren. Bai ikusi duna prozesuan, ingurumen behimen bateratua jorretzen tramito da benian aktibidadeanen izena diferentia dela. Eta ez da dela batitzen udalien eskatu zuen kompatibilitate ziurtagiriarekin. Hori aztertu da, udalde teknikarixak be ikusi dabe ala dala, eta nahiko nabarmena da izenak kontzeptualak diferentia diela, eta aste arte goizen jakinarazi jako Jaurlaritzari udalak iristen dabela ez dela erabilgarrisa bere momentuan emondako ziurtagiri hori gaur egun tramitien dagon aktibidadearen ingurumen baimen bateratuaren prozesorako. Eta bihar izan ezkero, ingurumen baimen bateratu horretarako ziurtagiri berri bat eskatu jako lukiela dagokizun aktibidadearekin. Herritxan zabalduan girua edo herritxarrengan eta batez be inguruko auzotarrengan zabalduan ezin egon hori badala horren ez jakintasuna da adierazle. Guk azterketa horretan bai ikusi ditugu neurri batzuk ez dira egokisak edo inkongruentzia batzuk badela proiektu hortan,
aplikagarri litzake normatibaren inguruan zalantzak sortzen die, eta hori trasladatzeko Jaurlaritzari kompetentia den instituzioari. Eta bai ikusten duguna da, sortuan ezin egon horren aurrean gauza pila bat argitzu beharra dagoela, ez? Eta sortzen den zarata horrek, edo ezin egon horrek beste ondorio batzuk eukitzeko arriskua badagoela mahai gainean, eta horre asko kezkatzen gaitxo. Aplikagarri izango litzaken normatibak nabarmen baldintzatzen ditu emisio mugak eta abar, horrek oso baldintza teknikoa di, eta ez dago segura asko horren azalpenak emoterik, baina bai zalantzak sortzen diela. Bai emisioak atmosferara, zeintzuk izango alkohol iraken, eta hor ze ondorio eukileiken, bai usainak, bai zaratak, edo zen modutan aurkezten daben aktibidadearen kompatibilidade segurtagirisa, edo ez kompatibilitatea segurtagirisa izango da baldintzatzen da gara guztiz, horrein lehiken edo ezin lehiken. Eta horren aurrian, ondoren ingurumen baimen bateratuak erabakiako luke lehengo egokisadan edo ez hola itxia, eta zen neurro zuzentzaideekin. Momentu honetan, lehengo pauso hori egon lehike berriz pendiente, gure segurtagiri hori espada baliagarriak gaur egungo eskalerako, eta ondoren prozesuak aurrera jarraitziako luke bestiak argitzuaz. Egokitzen da teknikoki horri itxia eta modu hortan itxia, eta hola inbiar baldin bada zen euruzontzaidekin inbiar die. Eta itxatu bidarra dago, egisa da plantatzen dana, azkenean dela lehen hau zaldibarrera juten ziren hondakin batzun tratamentu bat emotia, baina egisa da, konflikto gehizen sortzen dabeen enkaixa ez dela hondakin horren tratamentua bera, baizik eta tratamentu horretarako aplikatzen dabeen, energia iturri moduan aplikatzen dabeen prozesua, aurreko prozesua. Ez dela lo duen tratamentua. Da lo duen tratamenturako biharrezko berua sortzeko aurretik dagon papelotearen retxazoaren energetikoki aprobetxamentu bat emoten dabe pirolisi bidez. Basoa defendatzaileen etxea ezagutuko dugu gaur, besteak beste arratiako eta inguruko aktivisten eta jendearen bidegurutzea izan nahi duen proiektua da, baina xetasun guztiak emango dizkigu txuz Elorza kideak, eguerdion, ongi etorri? Eguerdion, eskerrik asko. Nola definituko zenuke Basoa proiektua? Bueno, gu gehien bate ateratzen gara beste gizarte mugimendu batzuen nolabaiteko pausotxo txiki bat gehiago. Gu izango gara edo ja gara martxan jarrita gaudelako izango gara nolabaiteko giza eskubideen defendatzaileen nolabaiteko retaguardiako etxea deskantzo hartu dezaten, eta, bueno, ez bakarrik gizarte eskubideen defendatzailea, baizik eta, bueno, edo izan daitezkenak Amerikatik, edo Afrikatik, edo Siriatik datozenak, baizik eta baita ere Europan bertan egon daitezken nolabaiteko ekintzaileak edo nolabaiteko militanteak edo izatean dugu ere. Hau da, hori, harrera etxe hori izan nahi dugu, baina baita ere izan nahi dugu beste bi gauza, beste bi hartatz lantzen ari gara. Alde batetik, esaten genuen bezala, geu ere gizarte mugimenduen zati bat Euskal Herriko gizarte edo herri mugimenduen zatitxo bat edo pausotxo bat gehiago garen neurrian ere, topagune izango den beste esparru bat sortzea ere nahiko genuke nolabaiteko gizarte defendatzaile hauekin batera. Eta baita ere nolabaiteko pentsamentu edo militantzia berrien edo gizarte mugimenduen inguruko nolabaiteko teoriatik praktikara pasatzen ari den ahalegintxo bat gehiago bezala. Orduan, esaten duen bezala, Arrati Bailarako arteako zarearen ondorio bat bezala edo esperientzia bat gehiago bezala aurkezten gara, eta hor badakizute ja urtetan eta urtetan arteako zarea ari dela harrera etxea izatean etorkinentzako eta migrante eta errefuxiatuentzako. Orduan, hor nolabaiteko komunitatea sortzen ari zen, ahalegin hori da, komunitatea hau zabaldu, eta Arratiko gizarte mugimenduen eta inguruko gizarte mugimenduekin batera ahalegintxo hau egin. Teoriatik praktikara pixkate pasatuz edo pixka baino gehiago, klaro. Beraz, gizarte antolakuntzarako modu berriak ere bilatzen ari zarete. Zenolako pausua da hori? Praktikan, ezaten duzu, ez? Teoriatik praktikara saltu egin. Praktikan nola islatuko da hori? Euskal Herrian zorionez, jentea hiritarrak aspalditik mugitzen ari dira eta baita ere
imigrante eta errefuxiatuen harreratan. Beste kontua da, gure gizarteko instituzioak, gure gobernuak, jaurlaritza, diputazioak eta udaletxeak mugitzen edo erantzuna ematen ari diren, eta hau da, eskaza ikusten duguna, erantzuna oso eskaza da, oso hutsa. Orduan, guk zer egin nahi dugu, jake instituzioak erantzun ezer gutxi ematen duten, horren beste kasuetan egin den bezala, ez? Geure artean, jentearen artean, auzoetan, Bilbo baten auzo asko daude ja antolatuta, 2018ko harrera esperientziaren ondoren, auzo eta auzo ezberdinak antolatu ondoren, geu ere pentsatu dugu, geure komunitate eraldatzaile hau edo eraikitzea. Hau da, bultzatuko duena, etxe honetan bultzatu nahi ditugu, feminismoa batetik, bultzatuko dugu baita ere ekologia bestetik, esperientzia izango da nolabaiteko etorkinei eta errefuxiatuei laguntzeko aterpetxea edo izango dena, hau da, defendatzaileak izango direnak, eta, esperientzia hauetatik pausotxo bat gehiago. Eraiki nahi duguna, eraikitzen ari garen aia da, kanpotik etorriko den jentea eta hemen bertatik bizitzen ari den jentea, hor basoako artea herriko basoan, etxe komunitario esperientzia berri bat izango luke. Soberautza alimentarioa indartuko duena, inguruak kutsatzea nahi ez duena, gizarte mugimenduetan oinarrituta izango dena. Eta proiektu aurrera eramateko, esan barra dago, diru bilketa abiatu duzuela, crowdfunding bat abiatu duzuela, eta dagoeneko gutxiengoa lortu duzuela, alegia elkartasun handia lortzen ari duela proiektuak, beraz, horrela segi, eta eskerrik asko gurean izatagatik Txuse Elorza. Zuei eskerrik asko, hurrengora arte, etorri nahi duzuenean basoako arteara. Osondo, agur. Eta azaroaren 16tik 21 martxan izango da Sormen, Galdakako sortzaileen plaza. Bi ardatz nagusi izango ditu, ikasleentzako tailerrak eta emanaldi programa irekia. Euskara ardatz, 11 bertsolari, musikari, marrazkilari, antzerkilari, zinemagile eta dantzari bilduko ditu. Eta thinking eta letrak futbola kulturari zikloari buruzko informazioa emango digu jarraian Iker Aginagak eta tarte bat eta jarraian itzuliko gagara gogora institutuko zuzendaria den Aintzane Ezenarro elkarrizketatzeko. Orain arte. Athletic Fundazioak bigarrenez batu ditu zita bakar batean Thinking Football zinema jaialdia eta letrak eta futbola literatura jaialdia. Hala, aste artean aurkeztu duten Thinking letrak eta futbola kultura zikloa azaroaren 9tik 14 bitartean garatuko da San Mames zelaian bertan eskainita programazioaren zati handiena. Iaz bezala pandemiak baldintzatuta beraz, astebete iraungo duen ekitaldi bakar batean bilduko du fundazioak, zinema, literatura, umorea, sormena eta futbola elkartuko dituen jaialdia. Azaroaren 9an aste arte irekiko dute jaialdia Bilboko BBK aretoan, inaugurazio galarekin. Hartan, Nosatxape filmaren zuzendarikide Julian Dukek 2019ko Thinking Football film jaialdiko publikoaren saria jasoko du. Eta Xen Finek eta Andrea Nixek zuzendutako Let's Fucking Go filma proiektatuko dute. Lan horrek, Ipar Amerikako futbol selekzioko jokalariek emakumeen eskubideen alde egiten duten borrokari buruz egiten du berba. Asteazkenean, Juan Pablo Sorin futbolarioi argentinarra eta Juan Villoro idazle mexikarra bilduko ditu San Mamesen, Panenkako Marcel Beltran kazetariak moderatutako hitzaldian. Jose Angel Iribar eta Ainhoa Tirapu Atletikeko atezainoiak eta Mikel Valentziaga egungo jokalariak mailingurua emango dute, ostegunean. Ostiralean berriz, Karta Sokrates film laburra eta Somos el Red Star dokumentala proiektatuko ditu jaialdiak. Eta larun batean, publizitatearen eta futbolaren arteko harremanei erreparatzeko ekitaldiaren ostean, Zuhaitz Gurrutxaka futbolarioi eta umoregileak futbolistok bakarrizketa saioa eskainiko du jaialdia ixteko, igandean 14. Inaugurazioaz besteko saio guztiak San Mames zelaiko bat guneko ipar aretoan emango dira, eta doako sarrera izango dute denek, aurrez erreserbatuta lekua. Horretarako aukera thinkingletrasifutbol.com atarian dago zabalik dagoeneko.
Eta egunero legez, elkarrizketari bide emango diogu, eta hain zuzen duela gutxi Gogora Institutuak, Gogora Memoriaren Bizikidetzaren eta Eskubideen aldeko institutuak 2021-2024 plangintza aurkeztu du, eta hain zuzen institutuaren zuzendaria den Aintzane Ezenarro dugu gurekin, ongi etorria. Eskerrik asko. Gaurko albistea da, Europako Parlamentuko ordezkaritza bat etorriko dela Gasteizera, memorialean izango direla, baina Euskal Herrian ibiliko direla, ETAren atentatuen edo argitu gabeko atentatuen informazioaren bila. Nola baloratzen duzu bisita hori? Bueno, hasteko esan behar da, egia da, familia asko dagoela, etaren biktima diren familia ia 300 gora, baina ez bakarrik etaren biktima, beste hainbat famili indarkeriak bere senitartekoa beren ingurutik kendu zien hainbat famili ere badago, egiarik ez dakitenak, ez da? Egia ez bakarrik egia judiziala, baizik eta kasu batzuetan egia bera ere ez dutena ezagutzen, zer gertatu zen bere senitartekoarekin ezagutzen ez dutena. Eta hori egia esan konpontzen saiatu behar dugun zerbait da. Ez da, hitz egiten duzunean senitarteko horiekin benetan oso latza da ez jakitea, sikiera zer gertatu zitzaion. Eta, zentzu horretan, ekimena berez interesgarria izan daiteke. Hortik aurrera, esan baita, Europar legebiltzarretik etorri den ekimen honetan ez dutela inolako harremanik hartu Eusko Jaurlaritzarekin, ez da gure instituzioarekin ere, eta beraz guk bide horretan badaramagu lan bat egina, batez ere giza eskubideen zuzendaritzatik eginda daude hainbat ikerketa horren harira, hau beterekin elkarlanean gainera esan nahi dut, eta pixkat harritu gaituena da inolako harremanik ez hartu izana Eusko Jaurlaritzan gai hau daraman sailarekin, gure sailarekin. Zergatik uste duzu ez, direla harremanetan jarri? Hori nik uste dut beraiek azaldu beharreko kontu bat dela. Azkenean, gai hauetan dano dakigu, egoten direla bestelako interes batzuk ere, baina nik berriro esango dut, benetako asmoa egia jakitearekin bat egiten dugu, eta hor nik uste dut danok ekarpenak egin ditzakegula, egia dakitenek batez ere. Eta, zentzu horretan asmo horrekin geratzen ez, oraindik egiteko dagoen lan bada, herri honetan, egin beharko dugu, eta noski egin beharko dugu guztiok elkarlanean. Elkarlana, elkarbizitza, egia aipatu dituzu, 10 urte bete diren honetan, eta karmak gutxi zituenetik, ikusten alduzu eraldaketarik euskal gizartean? Noski baietz, ez dauka zer ikusirik, gu bizi izan genuen gaztaroa, 80. urte buelta haietan, eta gaur egungo gizartea, zorionez, askoz ere hobeto bizi gara. Eta ez du ezer honik ekarri duena sufrimentua, ekarri duena izan da elkarbizitza maila sozialean apurtzea, kasu batzuetan matonismoa, desberdin pentsatzen zuenarekiko nolabait mespretsua, ez bakarriketak baizik eta defendatzen zutenen aldetik desberdin pentsatzen genunok edo eta kritikatzera ausartzen ginenak baztertuak, eta abar luze bat, eta beraz, noski bizi garela asko hobeto eta desagertu denetik, inoiz gertatu berretzuen gertaera zelako, berriki gainera Bilduko ere gauza bera esan dute, nahiz eta urteak behar izan diren horretarako, inoiz ez zuen gertatu behar. Inoiz ez zen jarri behar pertsonek bizitzeko daukagun eskubidearen gainetik arrazoi politiko bat. Hori senitarteko batekin hitz egiten duzunean, atzo bertan gogoatzen dena izoen, ez? Lasarten egon ginean, erakusketa bat ireki dute, herritar talde batek, Lasarten egon diren giza eskubideen urraketen gainean, eta bertan zegoen Josu Elespe, bera eta zinegotzi sozialista hil zuen, eta oraindik ez dakit ez gertatu zen. Bide judizialetik ez da jakin egi judiziala, baina badakite egia zer zen, eta berak aldarrikatu zuelako hilketa hori, ez da. Baina berak esaten zuen, ez zuela pakerik izango benetan bi gauza gertatu arte, eta batetik da noski egia judiziala lortzen saiatzea, eta bestetik jakin eta behartzuela entzutea bere herritarren aldetik
hori gaizki egon zela. Ez zela ondo egon berari aita kentzea, bere amari gizona kentzea, eta harrigarria da, benetan esango izut, ez da ulertzen, eta biktimek are gutxi hau, zenbat kostatzen den hori esatea, ez da, gaizki egon zen, ez da bakarrik ez zen inoiz gertatu behar, eta gertatu zena gaizki egon zen. Eta hori egin zuena ez zan izan, ez dakit, naturako efektoa, pertsona konkretu batzuk, talde konkretu batek egin zuen, eta beraz, esatera heldu beharko gara, etak egin zuena ez zela ondo egon. Eta bitartean, zaila izango da elkarbizitzan urratsak ematea. Gauza bera esango dut beste edozein talde terroristan gainean, Galek egin zuena gaizki egon zela, noski ezan behar dela, pertsonen biziak entzea zuk gauza politiko bat defenditu nahi duzulako. Eta gainera, nork egin zuen lotura hori, nork esan du pertsona bati biziak entzeatik zure arrazoi politikoak, ez dakit aurrera pausoak ematen ditula zure kausa politikak. Hori, lotura hori izugarria izan da, erabat arbitrarioa, faltsoa, eta hala ere zenbat urteetan iraunduen herri honetan, ezta? Orduan, hobeto gaude, noski, baina pakea, benetan pertsona askok kendu zaien pakea berreskuratzeko beharrezkoa dute entzutea eta egin zuena gaizki egon zara. Elkarbizitzarako pauso ezinbestekotzat jotzen duzue ura, zer gehiago, zer pauso gehiago, zein erronka gehiago dago etorkizunean? Bueno, azkenean, hainbeste urtetako indarkeriak noski maila askotan eragiten ditu hausturak. Esan dudan bezala, batetik daude biktima horiek entzun behar dutena entzuteko eskubidea dutela, ezagutzeko egia, eta baita aitortza, ez aitortza biktimatzat aitortzen zaitut, baizik eta aitortza berak bizitakoa gaizki egintzaren ondorioa dela, eta gero noski ere berregin behar da gizartean apurtu diren gutxieneko errespetuko arauak. Gaur da eguna oraindik desberdin pentsatzen duten batzuei, ez dakit, agurra ukatzetik, bestelako gauza asko egiten zaizkiena, oraindik herrietan, ez da. Harrigarria da, baina horrela da, ez da ulertzen. Hemen apurtu du, indarkeriaren kultura honek apurtu du ere aniztasuna normal bizitzeko lasaitasuna, ez da. Eta hori ere berreskuratu behar da, jakin behar dugu, danok ez dugula berdin pentsatzen, danok ez ditugula asmo berdinak, eta ez hori bakarrik, gatazkak beti daudela eta egongo direla, gatazka sozialak, gatazka politikoak, noski batzuetan bidegabekeria izugarria irudituko zaigu, eta hala izango da, baina bidegabekeriai aurre egiteko modua inoiz ezin da izan bidegabekeriarekin erantzutea. Hor ez duzu lehenengo arazoa konpontzen eta gainera arazo berriak sortzen dituzu. Orduan, erronka handi bat bai iruditzen zaidala eta bereziki esango nuke herri txikietan, elkar errespetua berreskuratzea. Eta batez ere errespetua galdu dutenak errespetatzen hastea. Eta gero noski, indarkeriaren ondorioz ere, herri honetan, oraindik, hainbat pertsonak preso jarraitzen dute, kondena bat dutelako. Baina preso daude, kasu batzuetan hilketa batean zuzenean parte hartu dutelako, beste kasu batzuetan lagundu dutelako, hau da, preso daude, arrazoi batzuengatik. Eta noski, exzepzioko edo ezoiko legeldi guztiak bertan bera geratu beharko luke, nire ikuspegiko inoiz ez zuen existitu behar, penitentziarioa berak esartzen du kartzelaren helburu nagusia bergizerteratzea dela, ez inoiz zigorra bakarrik. Beraz, nik uste dut inoiz ez duela zentzurik izan ezoiko legedi horrek eta are gutxiago orain. Noski etxetik hurbilena izan beharko lukete eta gainera izan beharko lukete zergaitik ez 3. graduan edo baldintzapeko badaudelako bide irekiak zigorra betetzeko, ni horren aldeko izan naiz beti ez etako presoekin, baizik eta oro har preso guztiekin iruditzen zaidalako edozein pertsonak duela eskubidea bigarren aukera bat izateko. Baina horrek berak ere eskatzen du presoak kasu honetan bere iraganean egin dituen minak aitortzea, egindako kaltea bidegabea izan zela aitortzea,
Eta gaina esango nuke esain beste legedia betetzeak hori eskatzen duelako, baizik eta mina egin diozun pertsona horrek merezi duelako. Esain beste legediak eskatzen du, baina nik horretan baino azentu gehiago jarriko nuke lehen esan dudana, biktimek entzun nahi duten hori entzuteko eskubidea dutelako. Erronka nagusiak horiek dira, hala ere, nik uste dut aurrera egin dugula 10 urtean, askoz hobeto bizi gara, aniztasuna hobeto bizi dugula esango nuke, eta beste erreto importante bat, eta Memoria Institututik etorrita da, hau guztia nola kontatzen dugun, ez dadin geratu ahazturan, behar berrezkoa delako benetan ezagutzea, ezagutu ez dutenek, zorionez ezagutu ez dutenek, zenbat galtzen den indarkeria tartean sartzen denean. Demokrazia galtzen dugunean, frankismoari begiratzen badigu, zenbat galtzen da oinarrizko giza eskubideak errespetatzen ez ditugunean, elkar errespetatzen ez dugunean, arau demokratiko gutxieneko batzuk partekatzen ez ditugunean. Hori bizi dutenek orain, beti da demokrazia imperfektua, baina hori bizi dute, ez dakite zer dan hori gabe bizitzea, ez da. Eta orduan garrantzia galtzen du eta horrek berak egiten du hainbeste aldiz errepikatzen den esaldi hori, ezagutzen ez duzunean zure iragana errepikatzeko aukera bizkortu egiten da. Eta beraz, nik uste dut ezinbestekoa dugula guzti hau modu normalizatu batean kontatzea, eta kontatzea ikastetxeetan bidez, eta kontatzea gainera ikuspegi kritikoa batetik. Izan ere duela gutxi eta etaren armagabetzearen 10. urte hurrenen arira agerian gelditu da, ezta? Belaunaldi berriek duten ez jakintasuna gai honi buruz, historia hurbila da, ez gara hitz egiten ari 100 urteko gauza bati buruz, ez? Eta zer esanik ez, gero baita ere gerra zibilari buruz edo frankismoari buruz duten ideiaz. Bai, baina hori, ez dizut esango, ohikoa da, normalean, dozin, hainbeste urtetako gatazka, indarkeria, haustura egondanean, ohikoa izaten da, ez nahi gizarteak ez nahi izatea horretaz gehiegi hitzein, ez? Baina horri aurre egin behar digu memoriaren politika publiko batetik. Noski, norbanako bakoitzak du eskubidea nahi duena egiteko, baina esan bezala erakunde publikoetatik badugu bete behar bat, eta da gazteek eskubidea dute beraien iragan hurbila eta ez hain hurbila ere ezagutzeko. Eta, egia da ere ikastetxe batzuetan modu normalizatuan hasi direla gai hauek lantzen, oso diferentzia handia daude batzuetatik beste da. Gauza bera esango genuke, gerra zibila eta frankismoaren gainean ikastetxe batzuetan batez ere zenbait irakaslek apustu bat egin duelako egiten da, baina ez da modu orokortu baten egiten. Eta gure apustua bada pixkanaka, guzti hau kurrikulum ohikoan txertatu bai laugarren DBH-en eta bai batxilergoan, eta azken batean gure historiaren zati bat denez, historiako asignaturetan edo filosofiakoan gauza guzti hauek txertatzen jotea. Hor ekimen bat badugu martxan, aurten esperientzia pilotua egingo dugu, eren egun unitate didaktikoa bezala ezagutu zen proposamen horrekin. Eta gauza bera esango dizute, memoria historikoaren legeak jasotzen du ere, eta garrantzia berezia ematen dio ere, eduki guzti hauek ez izatea, nolabait esateko, eskolaz kanpoko edo extraeskolar edo, ez dakit, noizean behin hitzaldi bat ez baizik eta historiaren asignaturean txertatuak gera daitezen, eta irakasleek ere barneratu dezaten, 20. mendeko historia ere, gure historia dela eta hori ere eman behar dela. Eta ez, orain arte gehien gertatzen den bezala, gerra zibilera arte heltzen gara, edo gehienez Felipe Gonzálezen gobernuara, ez? Osea, hortik gora ez dugu kontatzen, gehienetan ez da kontatzen. Erronka honetan ere bada zein ikuspegitik eman, ez da? Hezkuntza hori errelato bateratua posible da, zein eratara helarazi, ez era justu batean gertatutakoa? Bitu, azten bagara historiaz hitz egiten, historia da zientzia sozial bat, eta 15. mendeko historia kontatzerakoan, edo, ez dakit, Amerikaren, esango nuke, deskubrimentua batzuentzat eta bestientzat, erasoa. Beti, historiaren kontakizuna beti da gatazkatsua, normala dan bezala, ez dago ikuspegi bakar bat,
Eta gainera ez da, herri demokratikoetan ez da ere helburu nagusia, ez dakit, kontakizun bakar eta itxi bat egon dadin. Ez, gure ikuspegia, gure iraganari buruzko ikuspegia beti eukiko ditu, ikuspegi anitzak, danok memoria azkenean eraikitzen delako norberak izan duen esperientzia den galbaea pasata. Gertaera objektibo batzu daude, baina gero norberak bere esperientziatik bizi ditu gauzak, ez da? Eta hori ez da bizi behar gauza, ez dakit, zailtasun bat bezala, hori horrela da. Baina hori esan da ere, memoria guztiek dute, beraz, tartea, memoria demokratiko horretan, guztion artean eraiki behar dugun memoria demokratiko horretan, baina tartea ez duena da, iraganeko giza eskubideen urraketaren bat justifikatzen duen relatorik. Hori ez da memoria demokratikoa, hori da justifikazioa. Gauza pixkat beste herri batera eraman da, igual ez beste Euskal Herrian, Alemanian, nolabait naziek egin zuten sarraski guzti hura zenbait sektoretatik justifikatu ez, baina lehundu nahi izan da beti, gerra baten ondorioz izan zela, eta Alemaniak gerra galdu, eta bar. Baina, horri, ideologia horri, negazionismo, hain modan dagon beste gai batzuekin, bezala kalifikatu da. Hemen, gure herrian egin behar ez duguna da, ez minimizatu, ez justifikatu, ez nolabait orekatu indarkaria bat bestearekin. Egin behar duguna da, iraganera begiratu eta garbi esan edozein giza eskubide urraketa gaizki egon dela. Eta ikuspegi, hau da, giza eskubideak ematen diguten ikuspegi horretatik kontatu behar da historia. Ez dago beste modurik, hori da bat egiten gaituena. Esaten dugunean, giza eskubideen kultura sustatu nahi dugula, giza eskubideko konpromisoak ez du balio bakarrik orainaldirako edo etorkizunerako, baizik eta puntu horretan jarrita, referentzia puntu horretan jarrita ere begiratu behar dugu iragana. Eta horra adostuko dugu, gero egia da, irakasle bakoitzak bere ikutua emango dio, batzuk azpimarra gehiago jarriko dute urraketa batzuetan, besteak besteetan, baina ezin duguna da, inoiz ezer justifikatu. Baina lehen hitz egiten genuen, minaren aitortza horretan, biktima guztiek aitortzaren beharra duten horretan, adibidez, frankismo garaiara joan da, estatuko biktimen artean, azken asteotan ikusi dugu, baita ere entzun ditugu, beto esan da, adierazpen batzuek, esan ez aitortza hori ez dela egin behar, ez dela premiazkoa, edota estatuko biktimak ere horretan goraipatzen, ez da? Eta Egia Arizor Fundazioak hori bera salatu zuen duela gutxi. Ez dakit kezka zorrarazten dizuen zuei ere, biktima batzuen eta besteen tratu desberdindua, ez dakit horrela esan dezakegu? Bueno, guk esan nahi dudana da, noski dagoela, batetik, lehen esan dizudana, memorian kabitzen dira memoria guztiak, baina ez dugu ontzat eman behar memoria demokratiko gisa, kanpoan, memoriaren edo gertatutakoaren zati bat kanpoan utzi nahi duen ikuspegia, hori garbi. Dena barne hartu behar da, baina dena barne hartzerakoan ere ez dugu egin behar oreka joku bat esateko, men gutxi gora bera guztiok gara, errudun guztiok gara biktima eta, hori ere ez. Orduan, noski ez dugula bat egiten ikuspegi horrekin, guk beti landu dugu eta beti lan egin dugu gainera, biktima guztiek izan dezaten leku bera gure memorian, herri honetako memorian, eta izan dezaten ere errekonozimendu bera. Hain justu, adibidez, oain aipatu duzula frankismoaren biktimak, guk autonomia erkidego bakarra gara, Euskadi, eta orain Nafarroa ere bai, frankismoko 78ko arteko biktima polizialak edo parapolizialak ez bakarrik aitortu, baizik eta erreparatu edo indemnizazio bat mantzaiena sortu genuen lege baten ondorioz. Ikusten genuelako erantzun berbera merezi zutela, eta egiten ditugunean ekimenak bai ikastetxetan, bai edozein bestelako ekimen, guztiek dute tarte bera, eta hori beraiei galdetu nahi badezue, beraiekin lanean ari garelako. Egia da, estatuaren aldetik ez dela erantzun hori egia da, baina borrokatutzen jarraitu behar du. Eta ni neu gogoratzen dut, nire giltzarrean nengoenean, eta gu proposatu genuenean, hain justu ekimen hau hartzea,
hasiera batean batzuk kontra zeuden, baina azkenean lortu genuen dekretu bat onartzea rekonozitzerako. Politikak beti ditu zailtasunak, baina politikak badu eremu bat lorpenak lortzen dituena ere. Sinisten dut jardun politikoan, insistitzen jarraitzean, aldarrikatzen jarraitzean, elkartek egiten dute lana, egiari zorra aipatu duzu, beste hainbat elkarte, guzti horrek ematen ditu bere emaitzak eta borrokatzen jarraitu behar dugu, baina borroka horrek, bidegabekeria guztien aurreko borrokak, izan behar du zuzena, bidezkoa. Ezin dugu bidegabekeria berri bat sortu. Noski giza eskubideak ez datozela oparituta goitibera eta borrokatu egin behar dela, baita eskubide sozialak, laboralak, gauza guztietan. Horren adibide izan da baita ere, Argentinatik etorri den auzipetze hori beste, Rodolfo Martín Villa, ministro frankista auzipetu dutela, baina Argentinako justiziak... Jurisdizio internazionalaren bidez, bai, gogoratu, zuk, igual, dudan oendi jaio gabe egongo zinen, ni jaiotan digutxira izan zen, baina 77an hemen, frankismotik irtetzerakoan amnistia lege bat onartu zen. Eta amnistia lege horren alde mobilizatu zen Euskal Herria, ere. Gogoratu nahi dut, amnistia lege horrek nolabait, naiz eta orain begiratuta ikusten dugu, hainbat eta hainbat impunidade eragin zituela, baita posible egin zuen hainbat preso, frankismoaren preso kalera ateratzea. Hala ere, amnistia legeak, behintzat, hainbat juristen interpretazioen arabera, eta guk horrekin bat egiten dugu, esaten duena da, ez dela zigortzen, baina horrek ez du kentzen ikerketa ezin danik egin. Eta hemen, Estatu Espainiarrean ezarri zen jurisprudentzian, esaten da ikerketa ere ez datorrela, ez dela bateragarria amnistia lege horrekin. Eta gu ez gaude ados, beraz, hor ireki zen egia da, biktima beraiek ala sustatuta bide bat, eta niri ondo iruditzen zait, ez dakit zenbateraino aurrera egingo duen. Baina guk ez dago gure esku justizian, kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren esku ondo ikusten dugu, eta gainera, hainbat elkarte ezagutzen ditugu, diruz laguntzen ditugu eta bar, baina ez dago gure esku. Gure esku dagoena da, pertsona horiek izan dezaten bide administratibotik rekonozimentu bat, ez bide judizialetik, baina bai bide administratibotik rekonozimentu bat, eta esan dizuan bezala indemnizazio bat, eta horretan ari gara, orain ere gainera bide hori zabaldu da, biktima polizialen rekonozimentua zabaldu da, ez 78 arte bitartean, baizik eta 89 bitartean. Hau da, badakigulako ere, demokraziaren urteetan ere, hainbat eta hainbat biktimek ez zutela izan behartzuten erantzun judiziala eta ikerketa. Eta hor ere badago batzorde bat hori guztia aztertzen ari dena. Nik uste dut horiek urrats importanteak direla, eta urratxo horien bidez ere, lortuko dugula ere, hainbat eta hainbat biktimek sentitu dutena erabateko babesgabetasuna eta impunidadea, berandu bada ere erantzune bat izatea. Hori da, egin nahi duguna, eta, baten batek esan dezake berandu da, gutxi da, Euskadi, esan dudan bezala da, oraingoz bide hori egin duen bakarra, eta orain, zorionez bide horretan gehitu da Nafarroko gobernua. Bitartean, erorien aranetik, gorpuak desobiratzeko baimena lortu zuten, hainbat euskal familiek, ez dakit berririk alden horren inguruan? Bai, hori ere bide luzea, malkarra izaten ari da, egia da, guk lagundu diegu hainbat eta hainbat familiai, momentu honetan 39 familia dira eskari hori egin dutenak, 30 batek ja badu nolabait baimena lortua, besteak gu ari gara laguntzen kudeaketa horretan, batetik egon da bide administratibo nahiko luzea, baina orain naiz eta gobernuak borondate tinkoa erakutsi duen, eta nik hori sinisten dut, gaur egungo gobernuak eta hor dauden arduradunak asmo tinkoa erakutsi dute hori saiatzeko behintzat, ze gero beste kontua izango da, posible izango den. Hainbat eta hainbat familiek errekurtsoa jarri dute, 20 errekurtso daude momentu honetan,
erorien aran hori ez irekitzearen alde. Bidea luzatu besterik ez dute egingo, Frankoren desobiraketarekin gertatu zen bezala, baina nik ulertzen dut familien desesperazioak gero eta handiagoa dela. Horrelako lanak beti dira saiak, eta horren hildoan Eusko Jaurlaritzak abuztuan erabaki zuen Euskadin frankismoan desagertutakoak hau bitik ateratzeko lanak geldiaraztea. Suposatzen dut... Ez da horrela, hori ez da horrela. Nolabait konfusio bat edo eragin dugu horrekin eta argitu nahiko nuke. Aurregintzan, 2015ean, halako hobien mapa moduko bat, Arantzadi Zientzia Elkartearen laguntzarekin, informazio desberdin, familiarteko, alkarten eta hainbat informazioa jasoaz, non egon zitezken gorpuzkinak. Eta identifikatu ziren mapa batean guzti hori. Hori guztia arakatzea bukatu danean, eta hainbat hobi posiblek ikusi denean ez dela posible ere, edo ireki denean ez da egon ezer, edo ja ezin da irekiz gainean autopista bat eginda. 80 urtean gure eremua asko aldatu da, hori ere kontuan eduki behar da. Esan genuena, momentu horretan izan zen, nolabait horko araketa hori amaitu genuela. Baina horrekin ez dut esan nahi inondik inora, orain, informazio berriak sortuko balira, ez dugunik jarraituko desobiraketekin. Horretarako badaukagu plana, badaukagu dirua, eta badaukagu, nik azpimarratuko nuke ere, talde tekniko eta zientifiko oso ona. Arantzadi Zientzia Elkartea eta bereziki Pako Etxeberriak zuzentzen duen taldea, da ez bakarrik Euskadin, baizik eta estatu mailan, da inkluso mundu mailan, desobiraketetan buru dabiltzanak. Orduan, kontua ez dugula jarraituko, baizik eta oraingoz plan horrekin amaitu genuela. Gerra zibileko datu base bat ere egiten ari zaudete, biktimen datu base bat. Zenolako harrera izaten ari du, zenolako jarraipena izango du? Egia esan, bazen, ja hasi ginenetik 2016tik sortu genuen ikerlari talde bat. Orain arte ikerketa nahiko egin izan zen, eta bakoitzari berea, Arantzadik edo Iñaki Gaina, hainbat jendek lan handia egin du, gerran hildako pertsonen izena-bizenak bildu, dokumentatu eta abar. Guk modu honetan egin izan genuena zen, lan sistematiko baten bidez eta artxibo guztiak begiratuz, adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoko herri guztietako artxibo oseak, registro zibileko artxiboak, elizetako artxiboak, parrokietako artxiboak, eta gero artxibo probintzialak begiratu, modu sistematiko batean, eta Euskadin gerraren ondorioz hil zirenak, eta baita Euskal herritarrak izanik kanpoan hil zirenen izena-bizenak jaso. Hori aurten horren webgune bat sortu dugu, eta sortu genuen eta publikatu genuen egun urrengo egunetan izugarrizko eskaera uholdea izan genuen. Gu geu ere harritu gintuena, zen lehendik ere ari ginen familiei informazio hori ematen gure webgunearen bidez, baina horren notiziak eta nola norberak izena klikatu dezaken eta ikusi dezaken zer dagoen, egia esan izugarrizko erantzuna eman du. Eta honekin esan nahi dudana da, nahiz eta inbeste urte gertatu zanaz, oraindik familietan hutsune hori dago. Eta jakin nahi da, egia jakitearen behar hori ez da desagertzen, ez da lehuntzen. Generazio batetik edo belaunaldi batetik bestera pasatzen da, eta kasu askotan ez dira igual semeak, baizik eta bilobak lan horretan hasten direnak, ez da? Eta, horre berak erakusten digu ere, orain lotzen dut ere, hurbilago izan dugun terrorismoaren kontu honekin, egia jakitea zein importantea den familientzat. Eta, horretan jarraituko dugu, datu basearen bigarren zatia izango da, preso egon zirenen guztien izenak biltzen ari gara, ondoren etorriko dira depuratuak, inkautazioak izan zituzten familiak. Modu, azken batean nahi dugu, ezkutuan egondan informazio guzti hori, ez bakarrik ikertu, baizik eta gero gizartearen esku jarri. Entzan Ezenarro Gogora Institutuko zuzendaria, mila esker Hamaika Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi dezuen arte. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin gaurkoan Alaitz Argandoña eta Iñaki Bezarrarekin orain arte. Eixo, gu Anita Mariana, zuen Antxatateko abeslari eta pianista.
Eta gutaz gain beste bitatetik gaztau, Nora, Magista, eta Aiela bateria joia. Eta gaurkoan gure bigarren kantua aurkeztuko dugu. Eta gure bigarren kantua izena ez da. Eta eman nahi dut nagusia da Norbea izan berdula bakoitzak. Eta ez dezula guzti zure burua beste gantzikoa zapaltzen zure helburu lortzeko. Eta orduan entzutea gubiatzea izuen eta eskerrik asko nagatik. Eta egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu eta erratarako gaurko gonbidatuak dira alde batetik Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta badugu gonbidatu berri bat, baita ere, Iñaki Bárcena. Eguerdion, eta eguerdion, Leire. Urte askotarako eta ongetorria solasaldira. Lehenik eta behin, BBK Kuna zentroa hitz egingo dugu, Alde Zaharrean ireki du zentro hori, eta sustatzaileen arabera helburua da berrikuntza soziala sustatzea, baita ere gizartearen erronkei erantzutea, baina polemika sortu du Bilbo Zaharra auzoan. Ez dakit honen berri izan duzuen, suposatzen dut zu Alaitze gizarte mugimenduetan zauden heinean honen berri izan duzula, eta baita ere auzokide
den kritiken berri baita ere. Bai, lehenengo eta behin esatea betikoa, ez? Ematen du, sortzen dituzten gauzak ez direla auzokei begira sortzen, baizik eta kanpora begira, edo ez dakite zer dagoen atzean edo, azken finean, auzokideok ikusten dute ia espolio bat izango balitz moduan, ze hor zegoen haurtzaindegia. Eta gainera, ez da lehenengo aldia gertatzen dena, ze hor bizi izan zuten Bilbo Arte eta Bilbo Rocken sorkuntza, eta orduan ikusten dutena da, ez dela auzokidentzako plan bat, baizik eta igual Bilbo Bizkaiko lurraldeko pertsonentzat pentsatuta edo dan alakoa. Gainera, betikoa bebai, parte hartzaileari, prozesuari dagokionez, ez da izan oso gardena eta gainera nahiko eskasa izan dela, ze haiek bazituzten, auzokideok bazituzten hainbat proposamen hor kudeatzeko, hor izateko beraien gunea, bai formakuntzaren aldetik, ze hor parotasa oso altua da, baita ere adinetako pertsonei begira, eta migrante asko ongietorriak izan direnez auzo horretan, bai elkar bizitza lortzeko, eta ni bilbotar moduan, nik pena ematen dit, eta uste dut kriston aukera galdu dugula jartzeko hor emakumeen etxea. Gune handia baita, hor Bilbo Zahar erdigunean kokatuta dagoena, hainbat solairu dituen eraikina, sustatzaileek diotenez proiektu berritzaileak eramateko, klima aldaketari aurre egiteko, hirien eraldaketarako, migrazioaren aferari aurre egiteko, iraultza teknologikoaz ere mintzo dira, baina galdera horixe da, auzokideen parte hartzerik gabe horixe dena posible da? Bueno, hau beste adibide bada, nolabait, banketxe publikoen privatizazioan, adibide gordina. Gainera, hau berri hau irakurri dugunean, etorri zaigu burura, pasan astean, Gipuzkoan argitaratu zena, Kutxak, Kutxa Gipuzkoan eta BBK Bizkaian, Kutxa bankekoak dira, Kutxa bank nolabait proiektu pribatua da, banka publikoa, zena, eta, denok ezagutze dugu, Urrazurrutian dagoen eraikin gorri hori oso simbolikoa da, Bilbon eta Aldezarrean, beti publikoa izan dana, beti erabilpen Ricardo Bastidak egindako, eraikin hori beti izan da, nolabait, Bilbotarren erabilpen publikorako, orain, izate digute, aldaketa klimatikoa eta kontu teknologikoak eta ez dakiz zer, baina esku pribatuetan kudeaketa nolabait, betiko lez, diruaren bila, eta orduan, polemika sortzen da, polemika sortzen da, nolabait, hau da beste adibide bat, nolabait, kultura publikoaren privatizazioa doan, hori da, elite batzuen diseinioz, eta nolabait, zoritzarrez, publiko nagusiaren kalterako. Izan ere, Bilbo Zaharra bezalako auzo batek zenolako erronkak ditu. Zertarako erabilizitekeen eraikin hori esaterako, komentatu duzu. Haiek proposatu zituzten artean, zegoela bat, zala hori adinetako jendeentzako gune bat bihurtzea, izateko hori bakardaren kontra egiteko, bestea zen hori formakuntza, bai paroan daudena, bai gazterientzako eta bai migranteentzako hori formakuntza bat lortzeko gunea, hori emakumeen etxea, hor daukagu oraindik atzeratzen den proiektu bat da Bilbon, eta komentatu duana baita ere migranten hori elkarbizitza lantzeko edo dana alakoan. Nik uste dute azken finean, eraikin asko hartzen ari dira, baita ere horren estazioa, atzurin dagoena, baita ere, hitz egin da, eta auzokideok atzurian daudenak, beraien proposamenak aurkeztu dituzte, eta oraindik ez dute kasurik egiten, zer nahi duen herriak eta zertarako erabili alduten, eraikin hori, nik uste dut Bilbon hainbat lekutan gertatzen ari dela, eta nik uste dut jendea salatu behar dela, edo bintzat aldarrikatu behar dela, espazio publikoa jendeentzat izan beharko dela, eta ez negozio baten bila, nik uste dut Iñakik esan duena,
obrea soziala amaitu da, fundazioa bihurtzen dute, eta orduan lehentasuna zein da, negozio bat bilatze. Kuriosoa da, ideia lehiaketa bat aurkeztu zutela, eraikinarekin zer egitea aukeratzeko, eta azkenean horretan gelditu dela, interes jakin batzuen alde. Bai, hori da, beste adibide gordin bat, hori demokrazia parte hartzailearen iruzur bat, hau da, zu jendeari ematen diozu aukera berbaiteko, baina gero ez da bakarrik ez diozula nolabait, jende asko bizi da Bilbon, eta hor auzo elkarteak eta auzokideak egon dira, gainera proiektu nolabait bateratu bat eta anitza aurkeztu dute, baina ez dute erantzuten nolabait horiei eta nolabait esango nuke aldez aurretik erabakiak hartuta zirela. Orduan hori da, pantomimak gero oso gazta izango da hurrengo baten, benetan eragile politiko batek, instituzio politiko batek nahi duenean jendearen parte hartza, jendeak esango du, hau iruzur bat da. Orduan beste adibide txar bat da, eta kasu honetan ikusten dugu, BBKak aurrera eraman duen proiektu hori dela proiektu elitista eta proiektu nolabait jendea baztertzen duena. Orduan ez inbitatu jendea bere iritzia emotera, gero inungo erantzunik ez edo inungo nolabait kontrasterik ez dagoenean. Nik uste dute horrekin batera, hemen Deustun adibidez, bai plaza egiterakoan, egin zuten proposatu zuen honi prozesu parte hartzailea, eta azkenean eraikitzen ari direna ez dauka zerikusirik herritarrok proposatu zuten proiektuarekin. Eta bebai adibidez beste gai bat sartzen, Samurre ambulantzia zerbitzua bertan bera geldituko da urtarrian, eta jendea oso pozik dago zerbitzu horrekin, gainera ez dauka zerikusirik Osakidetzak daukan ambulantziekin, eta nahiz eta jende guztia dinot ikusten duela zerbitzu on bat dela eta ez dakizer, udalak pentsatzen du, ez da zertarako balio, edo ez da izan behar lehentasun bat gaur egun osasun krisi aldi batean, eta bertan bera utziko dute. Nik uste dut badala momentua jendea biltzeko, guneak sortzeko, eta horrekin bat, Deustun gaur arratzaldean, arratzaldeko 7etan, gora Deustu elkartea aurkezpen bat egingo du, hori Deustuko auzokide guztientzako, hori gune bat sortzeko, hitz egiteko honestan ez, zerbitzu publikoak elkarbizitza, eta nik uste dut jendea baldin badago pres lan egiteko, apostuak egiteko eta bere iritzia emateko instituzioek egon beharko direla pres bebai entzuteko eta kontutan hartzeko. Laburbildu daiteke herritarren ahotsa ez dela behar beste entzuten beraz. Gaizalatuko dugu eta, COP26 Glasgowko goie bilera horri buruz hitz eginez, baina gurera etorriko gara, izan ere bertan hartzen diren erabakiak bai garrantzitsuak dira, baina hemendik ere hasten da aldaketa, ezta? Eta horren bidean Eusko Jaurlaritzak proposatu du 15% murriztu nahi dituela zabortegira doazen hondakinak 2030 urterako, hain zuzen hondakinen afera bada mundu globalizatu honetan dagoen arazoetako bat, ez? Klima aldaketari aurre egiteko neurriak hartzen ari diren honetan, ez? Eusko Jaurlaritzak zer proposatzen du 10 proiektu, eta horietako bat da Bergaran paper hondakinak deusestatzeko pirolizi planta bat jartzea, eta proiektu horrek herritarrak kezkatu ditu, udala ere kezkatuta dago, eta horren arira, gaur bertan jakin dugu, hirigintza txosten atzera bota duela udalak, baina entzun dezagun udaleko alkatea den Gorka Artolaren hitzak berak azalduko baitigu hobeto zein den egoera. Hasieran uda aurretik promotore honek eskatzen dutza ziurtagiri bat udalari, esanaz nolabait planteatzen daben aktibidade hori kompatibilitatea dela udala arautegiarekin. Eta eskatzen dabena bazan, eta hala ziurtatu zen udal arkitektak zeban txosten baten ondoren. Bai ikusi duna prozesuan, ingurumen behin bateratua Jaurlaritzan tramitatu da benian aktibidadearen izena diferentia dela. Eta ez da dela batitzen udalien eskatu zeben kompatibilitate ziurtagiriarekin. Hori aztertu da, udalde teknikarixak be ikusi dabe ala dala, eta nahiko nabarmena da izenak kontzeptualak diferentia diela, eta aste arte goizen jakinarazi jako Jaurlaritzari udalak iristen dabela, ez dela erabilgarrixa bere momentuan emondako ziurtagiri hori gaur egun tramitien dagon aktibidadearen
ingurumen baimen bateratuaren prozesorako. Eta bihar izan ezkero, ingurumen baimen bateratu horretarako ziurtagiri berri bat eskatu jako lukiela dagokizun aktibitatearekin. Hortxe Gorka Artola, Bergarako alkatea, Bergarako pirolisi planta horren arira azalpenak ematen, izan ere, esan duen bezala txostenak ez ditu ingurumen eta osasun baldintzak betetzen, eta honen arira bestelako galderak ere planteatzen dira, ez? Zen nolako baldintzak dira horiek, erraustegi bat izango da, zen nolako ondorioak ekarriko ditu osasunean, zer egin hondakin guzti hauekin, ez bakarrik paperezkoekin, baizik eta industria hondakin hainbat galdera, baina lehenik eta behin Iñaki, zuri emango dizute ahotsa. Zer esan, hondakinak dira, gaur egun gure gizartean, Euskal Herrian, Europa osoan dagoen arazo bero-bero bat. Eta beti gogoratzen dut, Europar Batasunean sartu gintuztenean, nolabait Europar Batasuneko arauak bete behar genituela, eta goratzen dut 85ean, ja duela urte asko. Nolabait Euskal Erkidego Autonomoak nolabait bete behar zuela Europar arauak nolabait hondakinen alorrean, eta horraz izan lehenengo araua da hondakinak gutxitzea, ez? Eta hori da, nolabait, 30 urte pasata gero, kumplitzen ez den kontu, hau da. Zergaitik? Oso logikoa da. Hondakinak merkantzia badira, eta valorizatzen dira. Ez valorizatu, hauek esatuten bezala, erreta gero energia elektrikoa lortu ez. Valorizatu egiten dira, zeren, edo guk gure etxaetatik pagatzen ditugu, udaletxeak kobratzen dizkigun zergak, edo nolabait, presa kudeatzaileei, administrazio publikoak, udaletxeak kasu edo Eusko Jaurlaritzak, pagatu behar diete bere kudeaketa. Gero etortzen direna. Oso fresko daukagu haindik, Zaldibarrekoa, ez? Baina holakoak, ni Larrabetxun bizinaz. Larrabetxun azkenengo 30 urtetan, ezagutu dugu, hor dagoen nolabait, hondakin industrialetako, bukatzen ez den zabortegi bat, bere kudeaketa pribatua da, baina, azkeneko 30 urtetan sortu diren iskanbilak eta problemak, ez? Orduan, zer gertatzen da hondakinekin? Hondakinak ez dira gutxituko, baldin badira nolabait merkantzia baloragarri bat, nonun negozioa bakarrik bilatzen dana, ez? Orduan, logika hori ez badugu kentzen, inoiz ez ditugu beteko Europatik datozen aholku horiek edo arau horiek, hau da, lehenengo eta behin, birziklatu baino lehen dago erabiltzea, eta bererabili baino lehen dago gutxitzea. Eta hori ez badugu egiten, ikusten duguna da, nolabait, beste gauza askotan, energia kasuan, eskubide bat, hau da, ingurumen osasungarri bat izan beharrean, ikusten dugu negozioa egiteko aukera bat. Politika, zaborraren inguruko politika horrela egiten baldin badira, Eusko Jaurlaritzak beti izango ditu arazoak, eta gure udaletxek ere bai. Hondakinen kopurua txikitzea hori da gakoa, baina hemendik aurrera ere erronka handia izango dugu, hori ez baita kontuan hartuko, digitalizazioaz hitz egiten ari gara, baina zer suposatuko du digitalizazioak, ez? Birziklatzeko oso zailak diren hainbat material geroz eta gehiago egongo direla, ez? Adibidez, mikrotxipen eskazia dago, baina gero mikrotxip horiekin zer egin, ez? Ez dakit norbaitek horren ardura hartuko duen, horren hausnarketa egin duen, norantzagoaz, ez? Gainera nirik eskatzen dauena da, suposatzen da, udalen datuen arabera, zaborraren 40%, ez? Konpostagarria izan aldala, baina bakarrik 3 bereizten dugula, ez? Orduan nik uste dut erronka batzuk baditugula eta bagin dituela, eta ez ditugu pausu batzuk emoten oraindik, ez? Eta bat izango zen, hori 5. ontziaren bastakit bultzatzearenaz, Bilbon badauz olako ontziak, baina nik uste dut oso jende gitzi erabiltzen dituztela, eta gainera nik uste informazio gitzi dagoela, eta hainbat gauzak bermatzerakoan, egon direla, programak eta pedagogia eta dana dalakoa beti beharrezkoa dela, eta honekin ikusten dut lan gutxi egin dela orokorrean. Zurekin ados esan duzunarekin, nik uste dut
begiratzen baldin badugu edo hartzen baldin badugu negoziotzat zabortegien kontua edo zaborren kontua txartu goaz. Ze orduan horrekin kontra egiteko oso zaila izango da. Badakidanez hori lege berriak sortuko direla, baina betiko moduan atzerapenak egoten ari direla, eta erdiskutaketan egiten ari direnez, ez dut itxaropen handia aurrera emango dituztela. Azken finean, hemen askotan hitz egin dugu horretaz, ezta? Lehenengoa da negozioa, eta COVID-en ostean geldialdi bat egon denez, nik uste dut klima aldaketaren dagokionez neurriak atzeratu egingo dira, eta helduko da momentu bat, atzera pausoak egon ez den aukera, ez? Eta niri kezkatzen nau. Bai, eta bitartean herri garatuetan batez ere hainbat estatuk, eta artean Espainiar estatuak hondakinen externalizaziorako aukera hori hartu dute, gainera legez kanpo, irregulartasunez beteta, eta horixe ez, herrialde pobretuetara toneladak eta toneladak bideratzen, gero herrialde horietan gertatzen diren ondorio guztiekin, ez? Klima aldaketari buruz ari gara, aldaketa klimatikoak eta aldaketa teknologikoak ekarriko dituen ondorio ez, baina ezin dugu bakarrik gure etxera begiratu, ez? Hauxe fenomeno globala da eta ondorio globalak ere badira, ez? Iñaki? Bai, aspaldin idatzi genuen eta komentatu genuen Europan eta Euskal Herrian bizi garenok zenolako zor ekologikoa daukagun beste herrialdekiko. Orain ari dira Glasgowen munduko gobernu guztiak bilduta, nolabait emergentzia klimatikoari nola erantzuteko zorian, baina, karo, erantzunkizunak ez dira berdinak, alde batekoak eta bestekoak. Orduan, duela 20 urte irakurri genuen Harvardeko dekanoa zana eta Mundu Bankuko presidentea izan zen, ekonomista batek esaten zuela, zergaitik nolabait tramankulu hauekin sortzen diren zaborrak kudeatu guk, Afrikan 250 aldiz merkeago egiten baldin badute, han egin dezatela, ez? Eta Ghana, edo Kamerunera, edo Bangladesera, Indiara, eramaten ditugu gure hondakin teknologiko industrialak, horrek sortzen du ez bakarrik injustizia bat, ekonomikoa. Baizik eta nolabait zor ekologiko izugarri bat, eta osasun arazo bat nolabait jakinda, nolabait zenolako baldintzatan egiten diren gauza horiek. Hemen, Erandio Azuan, hor badago Indumetal enpresa bat, nolabait, metalak errekuperatzera dedikatzen dana, zergaiti, hemen dauden metal asko eta asko oso baliotsuak dira, ez? Baina teknologia hori erabiltzen dugu bakarrik nolabait negozioa berriz, 3. aldiz gaurko programan, negozioa lortzen dugunean, ez? Eta anekdota moduan edo komentatu, ekonomia eta ekologia, badibide oso diferentea dira. Ez, ekonomia eta ekologia gauza bera dira. Asuntua da, ekonomia gaur egun bakarrik dela kremastistika, hau da, merkatuan salerosten dana eta negozioa bihurtzen dana. Ez, ekonomia eta ekologia da etxearen zaintza eta etxearen kudeaketa. Eta orduan, nolabait, olako katxarroak baditugu denok, egin dezagun posible, beste zabor politika bat, nun gure tramankulu teknologikoak 6 hilabetetan behin, urte betean behin aldatzea, telebista, mugikorra, ordenagailua, beste modu baten kudeatzen baldin badugu, baina berriz diot. Enpresa fabrikatzaileek bilatzen dutena da, hori, obsolescentzia programatu horren bitartez, ahalik eta azkarren gauzak botatzea, eta guk, eta gure kudeatzaile instituzionalek, bidaltzen dituzte herri pobretuetara zaborroiek, ez. Oso zirkulo, amaitezin baten sartuta gara, eta pentsatzen dut, Saramaren politikak aldatu behar dira, eta aldatu behar dira, pentsatuz, helburua ez dela negozio bat egitea, helburua ez dela hazkunde ekonomikoa, helburua izan behar da mundu osasungarri bat eta ekosistemei eta pertsonei errespetua. Hausnarketa. Bai, ez nik gauza bera pentsatzen dut, lehenengo eta behin hori negozio bat bihurtzen dugunean ekologismoa edo osasuna, osasun gintza edo,
akabo. Eta beste aldetik, hori bidaltzea hori Asiara edo beste herrialde batera, alde batetik hor desegitzeko erabiltzen dituzten tresnak ez dira egokiak, batez ere pertsonen osasuna arriskuan jartzen dutelako, eta beste aldetik bakarrik bidaiatzen kutsatzen ari gara, beraz, da bikoitza, dinot, ez dauka zentzurik orokorrean. Eta gero amaitzeko edo ez dakiz zer, esateko hori zapatu honetan, arratsaldeko 6:30 Tingladutik aterako dela manifestazio bat hori klima aldaketaren aldaketa justoaren aldarrikatzeko, Tingladuetatik udaletxetik. Baitxordua, beraz apuntatu eta Laitzar Gandoña eta Iñaki Barten eskerrik asko gaurko solasaldian parte hartzeagatik. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan.